Luzio Irisarri, Arijuria. Nungua? Elgorreko, Arizkunez jaioa, baina Elgorri bizi naizena. Zenbat urtekin joan zinen, etorri zinen Ameriketara? 18ekin. Zenbat urte pasatzen dituen hemen Ameriketan? Nik 9 urte ditut. Bueno, entre buelta joan eta torri niti behaldiz, baina 9 urte ditut. Eta nabari zen, difentzia handia zen, hemengo dirua, gero harat bueltatu. Bai. Mendik atatzen bat eramaten zion diru busko bat. Nabaitu zen. Bai. Zenbat urte ardiekin? Ardiekin egon nintzen 6 hilabete bakarra. Gero bajatu nintzen rantxora eta egon nintzen rantxero. Langilean dago jatako prestatzen. Lau urte. Janaria prestatzen? Sukaldari modun edo? Bai, sukaldari modun. Lau urte, eta gero papera egin ditut, egon nintzen Euskal Herrirat, gure tokira. Hain 2 haute pasatu eta torri nintzen behar guret, eta sotor nintzen restaurante batean kozinero. Eta horri nituen lau urteak. Eta zergatik bultatu zinen Euskal Herrira eta ez hemen bertan geratu? Joan nintzen erat, torri nintzen, berriz hemen egon, eta berriz ez behia eta behitu nintzen, eta penak hain kontentin dago hemen. Bakarrik familia dena, anaia dena bueltatu zirera, eta azkenen joan nintzen, baina pena hondikin, Negarrez joan nintzen. Negarrez? Negarrez. Despeditzen ere laguna denak, negarrez. Baina gero ja, emazte gaia zautu nunan eta antxe gelditu nintzen. Maia esnetegia bisitatuta, Bakersfieldeko beste ostatu mitiko batera goaz bazkaltzera. Bertako etxeko Andrea ongi ezagutzen duen bat dugu gainera gure artean. Voy a pedir tanto a Lucio como a su mujer que sean ellos los dos los que le hagan entrega de nuestros obsequios a Magí y Maitía, porque Lucio fue trabajador de aquí y él se considera un hijo de esta casa. Mira, Adriana Barrakin hemen da hori egin duena no baita. Bai, Makila egin duena Xanti Walde. Xanti Walde. Eta Xanti! Hore, nik egin baina dena partetik heldu dena da. Hore, kasi neretek gau matxi. Zura matxi? Kasi gau matxi. Zertzen Da matxi, baina hori zen ere etxeko Andrea, horrek hartu zian laneko. Osa, hemengo nagusia. Hemengo nagusia. Magí? Maili Maitia. Eta Baigorrikoa. Baigorriko, iparraldekoa. Baigorrikoa. Eta ordon nagusi ona, ikusten dudanez? Bai, zona. Bai. Beti izan du hona denetak, hori izugarria. Egun daño bronka bat etxean bade, behin ere, bete. Garai baten ez dakit, baina gaur ongi bazkaldu dugu hemen, Bai, beti ongi. Beti ongi? Hemen beti. Bueno, ba... Hemen beti. Urrengo Nik baten... zinetzen nuen ere bai, ongi. Orduan igual hobeto, igual hobekio. Nik iztaika derrak bestaten ditun, Gara, zoia txuleta, baina derrak. Bai, hor parrilla eta bizitzen zinen ordo? Bai, derrak. Parrillero? Bai, ni beti ezen zen, arai erretzelea. Gaur ikusten dugu, zuen belaunaldikoak eta mantentzen dutela euskal kultura, gure nortasuna eta bar. Ikusten zu, datozen belaunaldik eta mantentuko gutela? Bizkoa bai, bino, kanbiatu, keragarria. Nik, bai dela, 11 urte izan du nintzen hemen. Eta desilusionik zugarria eraman. Bakersfielden banuen, deno bortze eskualdun hotela bazire onduan, anai biltzen ginen denak, aste gudutan tola, eta guain torri nintzen eta 2 bakarrik ziren eskualdun hotelak, eta eskualdunik ez zinen honi hor aspatzen ja. Dena bere etxetan, Gaitu nuen atorrita maile, nun dire eskualdune leheno etortzen ziren atxetan eta orai ez dire etortzen. Bakotxa bere etxetan eta ez da gehiago, ja.